Lezama herria. Lezama, Txorierri bailaran dago. Herriaren erdigunea lau xamarra badabe, mendiz inguratuta dago. Urresti mendi eta ganguren batetik, eta Iruri mendi edo Ibarburu bestetik. Mendiek ez eze, Asua errekeak eta bertara ura isurtzen daben errekastoek be, garrantzi handia eukidabe eguneroko bizimoduan zein herriko jarduera ekonomikoan. Bide bik gurutzatu izan dabe herria alderik alde. Gernikatik etorren kaltzadeak eta Asua erletxe errepideak. Gaur egun, Txorierri igarobideak be, Lezamako lurrak zeharkatzen ditu. Bide nagusia, Larrabetzutik datorren bide nagusia, herri erditik pasaten da. Bai, alen baegoan beste bide bat Gerniketik etorten zana... Bai. Ermitian da guretzean eurretik. Handi parazteran, angetu dozan, haninkontzatik, usenatik, Monte Abrilera, irutoien, gero hortik, osan, oinbidea, kaltzadia, hortik, Loinoatatik Goiko Elizaldera, da Goiko Elizaldetik Astrokatik, iguteen borrakako bidean Gernikera. Hori da, hori izan lehengo bide zarra, ez da? Lehengo bide zarra, bai, kaltzadia. Azutik erletxetako bidea hori egin zan, segun esaten du nahi ditek, el año 1800, alrededor de 1870 o 75 egin genuen. Ze gure ditek, esaten duen berak, Gazteiz zala, 11 urte inguru do, da zetuen hori bideo egitea. Auzo nagusiak Garaioltza, Goitioltza eta Aretxalde dira. Lekukoek kurtzebe aitatzen daben arren. Aretxalde izan da beti herriaren bihotza. Eta gaur egun bertan bizi dira Lezamar gehienak. Hementxe dagoz, udaletxea, plazea, altutxuan zaindari Andramari eleizea, etxe eder eta dotorez babestuta, ondoan kanposantua dauala. Hemen batzen dira herriko zerbitzu, denda zein tabernak. Zeintzuk izaten ziren orduan Lezamako tabernak? Borduan gure denporan, Benardin Atxutegi, da estankoa. Edo gero beste bat onzan, zapaterue, segundo zapaterue beste bat, antxamizutxuet, bai, jente asko bat zegoen. Eta kasureko dendak eta zeintzuk izaten ziren Lezaman? Lezaman, bizen zan, Gregorina, Francisco, Garramiola eta Pantxi. Eta horrek dendak sarri, denda eta tabernea bere izaten ziren, ez da? Tanatarik egoten zan. Bai, eta segundo barberu beuki bane, denda zea, eta korte ingles gitzea egon zedaneri. Zapatilla, kabarketak eta holango... Da gero handan haute zan, tabernea, restaurantea, eta domeka mesa, saspitak mesa iban, da handik, zer falta bezun handik gertezen zen. Herriaren itxuraldaketa eta askunderik nabarmenena erdigune honetan emonda. Auzoetan ostera, baserri sakabanatuak eta familia bakarreko etxeak dira nagusi gaur egun be. Baserri etxeen artean batzuk goraipatu geinkez, kasurako Torretxe, Oxangoiti, Olazarra, Goitizuri. Garaioltzan, Mikel Zarate abadearen omenez egindako plazea dago. Mikel, etorriaren zorabioz bizi izan zan, Bilbo irribarrez jarri guran, ipuin antzeko alegi mingotxak agoan da, beti euskeraren aldeko aurgintza minetan, bere ekidazuko abian.
Zoritxarrez, oso gazterik hil zan, 11 lan egin ondoren gure Lezamako txori kantaria. Haren oroitzapenak luzaroan be bizi-bizirik iraungo dau Lezamarren artean. Ezin itxi aitatu barik, herria eta Bilbo lotzen dituan trena, bere eragin ekonomikoa oso handia izan dalako. 1885 inaugurau zan. Hasieran, ikatze zebilen trenak Mailonako kaltzadetatik Kurtzera bitarteko ibilbidea egiten eban. 1985 aurrera, trena erdigunera heltzen da. Lehenengoz autrena jutezan hartxatako gainetik. Gero, zientia zan trenean. Gero hori geldituta zan, tren bariko zan urtu batzutan hemen. Aiketatu nuen lain artean deusnutik. Eta berriro hasi zen, trena daite, baina horre urte batzutan dugu ziren gelditute. Bazetan gizaldien hasi geran. Ez hau, besterik trena baina ametik kurtzera 3 ordu lore biztezen duzen. Guritik kurtze 3 ordu lore. Bai, ze lehenengo estazioa kurtzerarten, trena kurtzerarten baino esan heltzen, ezta? Ez. Deixen zan trena... Bai, lokomotora tipora, ezta? Iketzez. Baina, bueno, trena eukiteak kasureko herrireko gauza importantea izango zan, ezta? Bilbora joan alizeteko eta... Bai. Trenak diru asko itxidu hemen txorri herrien, Lezamon bakarrik zaboi onderio eta hortik. Lezamako jain nagusiak irailean ospatzen dira, Andramariak. Eta jaiei hasiera indartzu eta adorezua emoteko, herritarrek mortziladea edo odolosteiana egiten dabe tabernetan. Horrez ganera, herriko 3 ermitetan, Santa Kurtzen, San Bizenten eta Leginako San Antolin eta San Roken. Eta Bolalekuan eta Goitioltzan be egiten dira aparteko jaiegunak. Ekintza eta ospakizun ugari egiten diran arren, txapelketa gastronomikoak izaten dira ardaz. Andramailean jai handi izan, hemen Lezamana jai handi. Bigarrena harimen egune, bigarren egunean mesaio biztezan. Da gero, 3. Hemen Bolalekon. Aurrezku egote zan, aurrezku Eliza aurrean, urten Elizatik eta mesan nagusitik, esate zan, eta aurrezku egote zan. Bai, lehen hau jaietan be, Lezamako Andramaitan, gurean egote zan portalea bihina da, bai, alde galdara maie da jentea. Da, Domo Santu Urru medikamo, beti, ze tronkala zan gurea. Bai? Tronkala, ze gureit eta behatzin nabarra alaztezi beti zizien. Da, danak tronkalera, mesia entzunamen, da gurera bezkaltan. Esate zan, konbiduek. Konbiduek. Polita izte zan, familia idana ba, junteute polita. Eta jente asko batzen zan. Asko. Konbiduek, kambio egiten orduan, konbiduekaz. Larrautzuko aporren etortzen larrautzuko gure egiten primo batzu betortzen da, gero, nobera barabe joan da eurina danean, bai, orduan, Orduan, joateko oinez edo, bizikleteako nabeak, eurre Mercedesa baino kategoria zan, orduan bizikleta bat eukitea. Eta horretan egun handietan, zein izeten zan menu? Bai, orduan, indabia edo, sopia edo, da gero gixedu edo, arraskoletxe, onago guzek. Orduan, bezkartako, beste espezientxu gota ziren. Oiozko iminteko. Orduan, oiozkoa, Gero joate ziren txistularik ezeatatik, barrioan danak, kafe hostian, joten, etxe bakotxian txistu eta tambolire. Demoteiakien zeuzertxu diru, eurentzat atateko piti bet. Oso polite,
Eta gero, zure ermitean zei santu uste zen, araba bai joten zen. San Vicente edo San Antolin edo... Eta kurtzeko jaiekaz eta kasureko zer akordaten zara? Lehenango mesia. Dana joaten izan orduan. Gero aurrezkoen beti. Bai, jantzan iteken duen jotia, leko bailarinak ara danok. Erromerit esan oso ondo, Lezamako jaiak izizien handik. Baina kurutzekoak, ermitean eurre itezanak, zati handiabak. Bueno, nik korriktan iti nuen, krosa eta pista. Eta hasinetzen, kurtzen baten olan jaietan hasinetzen korritan, egon ziren Lezaman bi profesionalak izizinak, Manu eta beste Javi Llodio. Eta urten gendun lauk, orduen, da nire haitek zorozten, horrek azun horra bardin desanotzen, arrapadatin bioteta, da urtune. Da urtuen neukiri bat zein nuen, da hortik hasinetzen ni gero karraka. Garai baten, Lezaman, gehienak, baserritarrak eta nekazariak izanik, danak sindikatoan alkartu eta San Isidro be jaiegun handilez ospatu izan da, idi probata guzti. Zelango fiestea iztezan, itzela iztezan. Konta joztezu, zelan eitzen zenduen San Isidro? San Isidro balelango, pasakaile gozian, gero mesia. Mesia nesuie, atope otezan elizia eta. Mesian, deitezan, abadiagaz prozesinua ilizpeti bueltan San Isidro. Gurean goi kurtze esaten dutena, akeroten hartua eta gari. Hartua eta gari eroteztu San Isidroi. Da prozesinua eta handik San Isidro eta gero kooperatiben. Beskari eukuti horien aldean guztiek gizona joate ziren. Baina gizonak bakarrik? Gizona bakarrik orduen, ezer unoki enbrak da etxorik. Enbrak ezer erauki? Enbrak kontiduek etzian. Andrea ordunganera, sasoi horretan, tabernatara bere esan sartzen. Tabernatara sartu zuen familia kendute. Eta ibi probak eta beritzen ziren? Bai, hombre, ya lo creo, hori importante iztezan. Baina pentsetan dute urtean bi iruten beti ote ziren probak eta. Zegero hemen Lezaman afizio handi egon da ibi probatara, ez da? Orduen asko onzat, ez Lezaman, ingero guztietan asko otezan. Oini ibi gitsi dau, bailen ibiek etzeri gehiagotan otezien Lezaman bet. Aldean, biarra bointratorrak azdeiten da bailen, dena ibiekaz. Basoloan makinen, basorara gora igotezan, azpigarri ekarten urterako, da eso ingo mulko pistek eta urpide zarrak eta oingualdean entreno preparamentu ibiek bat terribli eukite horiek. Etzeko biharratan. Bidi pareja bi, kasi segiduen. Pareja bi? Bai. Gure aitak eta hindu zen zeak, markak, oindik garezti ez da, eta inko bez. Ze oine, 3.000ko harrigaz dabiz idiek eta berroi untze gola egiten duez. Dorduen 4.500 kiloko harrigaz eta sobrekargia 5.000 paseugaz, berro eta guntze egiten duzen. Oin 5.000 kiloko idieri. Imite motzu 5.000 kiloko zera, mobidu ez harria. Eta gero dana jantzia. Txistuitan morir jotia, dan balazan otezan zenengo urteatan, itzelesko jaie, itezan. Lezama, txorierri kantaria, etorkizuna asmatzen.